Eskasti taldearekin jarraituko dugu eta horretarako hementxe dauzkagu bertako bikide, apa bioi. Apa, kaixo. Bueno, dagoeneko 10 urte pasa dira, Eskasti taldea sortu zenutenetik eta oker espaldimanago zeuen musika referentziazko aldatzen joan da urte horietan eta zeuen kantuak ere fintzen joan zarete, ezta? Bai, hasi ginean oso musika punkia, ska, reggae eta gauzaiekin ilusionauta hasi gina, eta gero, urteak pasala, gure referentziak aldatu zian zuk esan bezala, eta jo genuen beste musika estilo batzuta, rockero hauak, eta popan eraginera bai jaso izan genuen, eta, urte asko izan dira, eta garapenare bai etengabekoa. Orain, izeneko diskoa argitaratu duzue, 13 kantu jaso dituzue bertan, zeuen laugarren diskoa oker espaldimanago, zelako kantuak jaso dituzue azken lan honetan? Nik uste nahiko diversua da diskoa, justu 13 eukita, konposatu genituen 19 inguru, eta hortikan aukeraketa bat ingenuen, orduan, danetikan dago pixkat, lasaitatikan, oso funkitikan, bastante rock and rollero arte, nik uste. Hori da, ez gaitu ezerrek mugatu estiloekin jolasteko, eta, saiatu gauza desberdinak gustartzen, disko igualean. Pentsatzen du zaila izango dela gero aukerak eta hori egitea, ezta? Horrenbeste kantu sortu, horrenbeste lan bakoitzarekin, eta gero, erabaki egin behar, ezta? Zeintzuk sartu, zeintzuk ez? Bai, ez da, azkenean horregatik hainbeste gatu zian, 13. Nahi genuen aukera auki sorta handi bat konposatu, eta gero, selekzio onena edo egiten saiatu, eta horiek sartzia, azkenean diskoan kalidadia alik eta altuena izan zedin, ez? Hori izan gure asmoa, horregatik hainbeste konposatu eta hainbeste bazterrean utzi. Gustura gelditu zarete azken emaitzarekin? Ni bai, oso, bai. Baitare, bai. Gaiai dagokien ez ere uste dut lehen gehiago gai sozialak eta jorratzen zen dituztela, orain beste gai batzuk ere landu dituzue, harreman toksiko ez hitz egin duzue, homofobiaz ere bai, ezta? Bestelako gai batzuk ere hartu dituzue? Bai, gaiai dagokionez baino nik uste tonua aldatu dela. Gaiak sozialak eta izaten jarraitze du, baino bai, barnera berako optika batekin, edo norbeak sentitzen duenan ikuspegitik, eta gaiak baino igual tonua da nik uste aldatu dana, eta beste metafora gehiagokin, beste hitz batzukin, eta bai, hori da batez ere nik uste aldatu dana. Eta Azoka, zer moduz doa zuen dako? Ondo, nire lehenengo guna da gaur hemen, eta ondo, urtiak damaziguna etortzen, eta giro polita nabari da, ez da elkargune interesgarria da, eta ondo, guztua, gehi esan, bai. Hemen zaudela aprobetxatuta, kantutxo bat jotzeko moduan bai? Bai, noski. Bai? Zein abestuko diguzue? HBO. Oso ondo, balan berriko zeuen abesti honekin utziko zaituztegu orduan, txalo bero bat eskastiren dako, eta agertokia zeuena da, mila esker. Zuri. Urlaster batek harritu zaitu, ustekabean hartu baitzaitu zurrunbiloa. Korrontea, iraman zaitzan utzi behar, zerbait berria sentitu alizatearen. Truke utxean, taparre egingo luke, ozen euriak gure mesedetan, erortzeari utziko balio, zenbat balio du euriak. Haiek ez dira ni banaz, hainbat erreka urjauzita ibai bezalakoa. Azaltara. Taparre egingo luke, ozen euriak gure mesedetan, erortzeari utziko balio, zenbat balio du euriak.
dena baino harago. Tanparre egingo luke ozen euria gure mesedetan erortzeari utziko balio zenbat balio du euriak. Da hobe nuke hori guztia haintzat hartzekotan erotzeari eutsiko balio zenbat balio du egiak. Eskerrik asko.